First Lego Ligen Euskal Autonomia Erkidegoko txapelketa jokatu zen Zapatuan Zamudion. Munduko txapelketa da honakoa, baina pausoz pauso egiten dena. Zamudioko norgehiagokan 26 taldek hartu zuten parte, eta debagoieneko 2 Espainiako txapelketa jokatzeko sailkatu ziren. Etorri ziren ikerlanekuak eta proposatu zizkuen txapelketa bat. Eta txapelketa horretan gauen legozko piezekin zubi bat. Eta gure talde izen zen irabazlea eta aurten presentatu ingare. Arrasateko Arizmendi Ikerlan taldeak robot onenaren sari nagusia lortu zuen. Txapelketako talde gehienek robot konplexu eta handiak egin zituzten, eta horrek arazoak ekarri zizkieten taldekideei. Arizmendikoek ostera oinarrizko robota egin zuten, hau da beste robotak baino sinpleagoa eta txikiagoa. Robot txiki honekin, adibidez pala honekin, sentsore honekin, eta gero pala ezberdina honekin, azkenean lortu ginen txapelketa irabaztia, zeren eta sinplea izan, bada txikisa eta toki askotatik sartzen da. Eta, hau da bere zerebrua, bere garuna, eta hemen da almazen hauta programa danak eta zein bi dauen, eta horako gauzak. Eta gero hemen daukon 2 motorei esker, robota aurrera doia eta kurba ezberdinak emutu ditu. Bestalde, Leintz Gatzagako prototype taldea etorkizuna duten gazteekin osatua dagoelako saritu zuten. Gatzagarren taldea lehiatu zirenen artetik txikiena eta gazteena izan zen gainera. Espainiako txapelketa datorren otsailaren 27an jokatuko da Derion. Bertan izango dira Leintz Gatzagako prototype eta Arrasateko Arizmendiko Ikerlan. Ordurako Arizmendikoek robot konplexuagoa egin nahi dute eta horretarako lan asko egin beharko dute, baina sari horrek Arizmendi Ikerlanekoei indarra eman die aurrera egiteko eta robot konplexuagoa egiteko. Ontxe lan asko dauko aurretik, baina oso pozik txapelketa irabaztea gaitik. Ez ginen espero egitxe esan.